Kaixo, arratsaldeon, ze modu, zaon, zeuekin egoteko goz gatoz, Ana Galarra, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, kontu interesgarri asko gaur be bai. Hori da. Esku artean ze liburu daukazu? Ba beira, espezien jatorria. Charles Darwinen euskerara itzulita dagoen liburu bakarra, baina beste bat izango dugu lehenengo izpide. Bueno, aitzakia izango da, Hori da, beste Darwini buruz berro egiteko eta mito asko, evoluzioa eta zederra. Bueno, aurretik, zure baimenarekin arte garaikidearen nazioarteko azokaragoa, zeharkora 2022ko abian, eta bertan, bestak beste, euskal artista bat, Alain Urruti, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, eski. Zelan zauz? Ondo, hame marien. Bueno, arkon sartuta, buru belarri ikusten dugu atzetik eta jendie badabilela bebai, erakusketa batekin, elkarlanien prestatutako erakusketa interesgarri batekin, Alain. Bai, aurtengoa berezi da, ez? Morandigaz tegotes lanak, eta urduri nau egia esan, ez? Atzo segintzen da urduri nau. Nor da bera? Giorgio Morandi, emeritzegarren mendean jaio, bai 20. mendeko Italiako artistarik eta ezagunenetakoa. Dinot, pintore oso ezaguna. Zer proposatzen duzue? Apurtxu bat izango dalako bakotxa, basabiltzate, ibilbide ezberdinak dituzten artistak batu zarete, zuen lana antolatzeko eta ikerketa ezberdinak egiten eta arte ulertzeko eta bizitzeko era ezberdinak bat eginda. Zer dakarzue, arkora? Morandi, 20. mendeko artistak garrantzitsuenetako bat izen da, bere lana aztertu eta bere lana oinarritzat hartuta paisaiaren irakurketa eta azterketa batiteko, hausnarketa batiteko aukera bat izan da niretzako. Orduen, beran lanak asamendeko elkarrezta modukoak nire lana eta beran lanan artean, eta ez dakit, horre, jenteak ikusten daunen izango dau zer dan errazau da ikustea, nik ezer azaldutea baina. Elkarrezketa bat proposatzen duzue artista ezberdinen artien, hau askotan izaten delako zenba lan, zenba gogo eta zenbat ikerketa onelako erakusketa baten atzien edo onelako proposamen baten atzien, baina arte garaikidea betiko aldeko eta kontrako iritziekin, Alain. Bai, azkenean, arte garaikidea dekona da pentsatuteko aukera bat emote oskula, ez? Eta artea beti hori ukin dago, ez bakarrik gaur eguneko arteak, ez? Azkenean artea da munduari begituteko modu bat. Eta hori da azkenean proiektu honekin ingure genduana, ez? Bai paisaiari eta bai gaur egun bizi duguen egoerari edo ideiaren inguruen hausnarketa egiteko aukera bat, ez? Artearen bitartez gainera, esaten zabiltzena, gaur egun bizitzen ari garenaren inguruko hausnarketa bat artearen bitartez eta beti esaten duguna, zuritik hasita horren beste adar euki aldauz honek danak, nondik hasi? Zek inspiratu zaitu azkenaldi zoro honetan? Bai, egizan, pentsa behar dana da, Giorgio Morandi izin zala, beran etxetik 34 kilometrotara baino mugidu izan pertsona bat, ez? 34 kilometro horrek izan guri dau, Bilbo, Gernika, Donosti, Zumaia, Iruña, Lekunberri, holango distantzi betera baino esan mugidu, ez? Eta gaur egun bizi egun egoeragaz hori gertatu izan da, ez? Etxealdien eta zanetxien itzitea garen, mugidu ezinik, bidaretu ezinik, azkenean egon da, ez? Honetaz hausnarketa bat iteko aukera bat, ez? Eta azkenean ikin izatotena da, Morandiren lana oinarritzat hartuta, paisaiaren inguruko hausnarketa bat. Orduen, ez dute paisairik jarri irudietan, parkatu gontzantea dau, ez dut paisairik irakutzi kuarroatan, baina paisaiari buruz egite dutez egite berba. Zeure zuri beltz horretan, Alain, bila, zabiltzala, askotan margolaria pelikulari esker, beste Mikel Burtangani eta bizon arteko gogoetez gozatzeko aukerere izan genuen, eta purtsu bete artistak, margolariak zeuk, esaten zenuen, bilenabil, ez dakit noiz arte, eta segurazki hau bilaketa bat izango da.
eta topetan dutenean, pelikulan dinotena, ez da, topetan duten egunean... Amaitxuko da. Amaitxuko da, historia piziko da. Momentu zut topa izen. Eta bila nabil, baina ez dakit topa guroten beza, Guztru nabil iten nabienagaz, eta ez dakit topa guroten beza, Alain zelan zabiltz, Londresen bizitzen, ikusten da Inglaterran bizitzara pelikula horretan, baina gero badakigu Berlinen zaudela azken urtietan bebai. Claro, pandemia bat izan da, eta artistek hau erago gorragoan biziko dute segurazki. Zelan bizizu hau dana, zelan zabiltz? Humorez, zelan zauz, lanez, zelan zauz? Humorez ondo, lanaz, erakusketak asko bertan bera geratu zirean, beste asko atzeratu izan dira, baina egizan, nire lanean ez topear bez gauza askorik, ez nik ez dute etxien eta estudioan egon da, nire bizitza zan aldu izen gertatutako honegaz, ez? Baina egia da, idairik ezin izin dugulai, erakusketa asko bertan beratu dira, eta nik Berlinen oin etxidekoten arren, nik beti dinot, Bilbo eta oingoan Berlin, artean izan dezan, Londres eta Bilbo artean bizinintzela, ez? Eta nik estudioa Bilbon dekot, eta estudioa oin Berlinen dekot, ez? Eta egia da, oin gertatutako honegaz, aukerarik ez dutela aukin Bilbora apenas urbilduteko, ez? Alain, artista ezaguna zara, eta arte garaikideari dagokionez, bestak beste, esan duguna, Euskal Herritik kanpora bizitzen ja urte batzuk, nazioartean zure obra asko erakutsi dabe bai, nahi dut esan, nazioarteko izaera horrekin, zer eskaintzen dio zure euskalduntasunak zure obrari? Ez dakit kontu da, eta askotan galdetuko hostia, ez? Nire berbaiteko modua unibertsala dala esango gendu, ez? Nik irudiek eraitotez. Eta egia da, igual, zaharritzen agertuten diela nire txikitako oroitzapenak, eta horrek guztiek han bizitako gazlotute dauz, ez? Horra agertzen den zuaitza, ara Bilbora mentira joan da indako argazki betetikako kuadroa da, eta horrek hartzen dira, eta bestela, berbarik ez dago, ez? Edozein hizkuntza dakiela, nire kuadroak ulertu aldauz. Zer erram, askotan arkon egon da, ez da lehenengo aldia, ze garrantzia dauka honek, ikusgarritasuna emango dio artista baten lanari zalantzabarik? Garrantzia handia deko, ez? Ni arkora oingela eta 10 urte kartotez lan nire lanak, ez? Azkeneko 10 urtetan dutez lanak, baina egi da, oingoan aukera berezi honegaz, edo Giorgio Morandigaz eukinan nire lanak, lehenengoko aldi izango esan moduen sentitu dute lan irudue. Urduri nahuela, eta horretik izan dut zute, ez? Eta lehen hasikeran berbeten, esan zut, urduri nahu, ez? Lehenengoko aldi izango esan moduen sentitu duten nire urduame. Naiz da, oinda eta 10 urte nagoela hamen nire lan erakusten, ez? Nabiela lan erakusten. Egia da, arko dala, lana erakusteko aukera handi bat, baina jentea esetuteko eta jentea gazpatuteko, alkartuteko aukera handi bat bere bat, ez? Zalantza barik etorri izango da indarguni gainera, esan duguna, foku eta eskaparati zure lanari, baina topaleku bat, sareak egiteko, harremanak egiteko, eta bar. Lagunak azbatuteko eta zerbezak hartuteko lagunakaz. Hori zatela ninduan, zeuri kostatu... Zer, ez dut entzu parkatu? Zeuri kostatu alain, lagunek eitxita zerbeza batzuk hartuti, eta, orduan sufritzen apurbet. Gaur be justu dekot, ez darriz eta atzo ebili eta gaur ez darriz justu. Segiro dauzuen artien, bestakigulako eta nahiko ez ezaguna dalako hau kontu guztia gehienontzat, kompetentzia handia dau, laguntza dau, lagundu behar zarete ala beharrez, danok... Ez da sentiu izen inoz kompetentzi hori, ez? Ni beti lagune dekotez eta edozein artista lagune da, eta artea giltza da, ez? Ate asko irikitotzen giltz bat da, ez? Eta azkenean, jentea gazbatu jezanean, artista zaela, eta artea beti da aitzaki bat berbaiteko eta jentea ezetuteko. Eta non nopitu ustenean, nosbaiten gehitu ustenean ikasli edala, artearak ikasten da bilela, edo artista gala, ni beti lagundu izan jentea, eta nik gehitu zutenean baten bateri, beti lagundu izan dozti, orduen, nik ez dute hori somatu izan.
gure pentsau lekuetan moduen gertatzela, eta nik ez dut bizitzen hori. Proiektu berria, Painting is a Mental Thing, eta esango dugu, bizitzeko, pentsatzeko modua bakarrik ez, bizitzeko erabat bai, bilaketa zoragarri horretan, ja pisu esten bilaketa horretan, ja bizi modudan bilaketa horretan, Alain Urrutia ondo pasa? Eskerrik asko zeuri be. Eta ia laster Bilboaldetik bagauz eta ikusten garan, aurrez aurre hori izango da honena eta? Bai, zerbeza bat hartute, zerbeza bat eskut. Alain Urrutia musu handi bat, mila esker gurekin bat egitearren. Bortxe, Alain Urrutiaren obra arkon ikusgai besteak beste oso lan ederra dauk Alainek, oso figuratibo dabe, bai? Dinot, aspalditik jarraitzen dure lana eta bai oso interesantia iruditzen zait. Eta baiak esan duna, azkenian artea da errealitatea begiratzeko modu bat. Eta berak nola begiratzen duen eta nola irudikatzen duen gustatzen zait. Eta hori, artea bizitza ulertzeko eta azkanien, gizakiok daukagun kualidade nabarmenetako bat izango da. Azkanien gure sentimentuek eta oroitzapenak eta hizkuntza eta artea sortu dugulako. Bai, da galderak sortzeko tresna bat eta erantzunak emateko ere bai. Eta hori uste dut ez, gure espeziaren berezkoa dala, orduan, bai, sormen zena dano daukagu, gero beste gauza nola bideratzen duen, baina uste dut ezinbestekoa dala, ez dakit. Amua jarri dizut, izaki evoluzionatuena dana, argitzeko eta argi geratzeko, baina apurtuko dugu uste hori bai, edo mito hori, saiatuko gara. Mitoak apurtuko ditugu, usteak apurtuko ditugu, evoluzioa dagozkionak, bestak beste, Charles Darwini buruz hitz egingo dugu, gaurko urte mugo bat aitzaketzat hartuta. Hori da, gaur da justu, 1951. urte urrena, gizakiaren jatorria, gizonaren jatorria barkatu, argitaratu zuela, klaro, gizakia orduan gizona zen. Eta liburu hori euskeraz ez daukagu, baina haren aurretik argitaratu zuena, bai ez, espezien jatorria, hau izan zen, hautsak arrotu zituena, eta Euskal Herrian ere, eta, bere pentsamenduaren eta ikerketen jarraipena izan zen gizakiaren hori. Baina izan zen pentsamendu leherketa bat, ordura arte zegoenarekin hauste bat, eta egia da, guri iritsi zaigu Charles Darwinen izena eta bere figura nabarmena izan zelako egindako lana, baina ez zuen hori egingo eta ez zen horretara iritsiko, espaldu izan ingurunean baita ere, ja arrakalak zabaltzen zijoaztinak. Haietako da, bere aitona, bera. Ja ideia horiek ez, gizakia ez zetorrela jangoikuak 7. egunean, nik ezaket, 6. edo sortutako... Kreazionismo horretatik eta religiori aurre egiten zientziarekin, hori zelako austura eta purruketa izan zen? Bai, zer eta gainea, nabarmen agintean eta zeudenian, ideia religioso horiek babesten zituztenak, orduan zen establishmentaren aurka, jutia, eta eztabaidak eta ikaragarriak izaten ziren, ez da pentsatu behar liburua atera eta kitxo bestseller bat izan zen, baina bera bizizten bitarten ere, ezakitzen bat argitalpen izan zituen, eta eztabaida publikoetara juten zen jende pila bat. Ikusten gauz, gizakiaren jatorri eta hautaketa sexuaren arabera. Hori da, izenburu osoa. Izenburu osoa. Gero asko kritikatu da, osatu da eta aldatu da. Eta berdina gertatu da, honekin, kontuan izan behar da, bere garaikoa dela Mendel izan zela genetikaren legeak deskubritu zituenak, herentziaren legeak. Eta genetikaz ezer jakin gabe, ze garaikideak izan da, etzekien Mendel zertan zebilen, hori jakin gabe ere osatu zuen teoria bat frogatzen duna edo erakusten duna, bizidun guztiok gatozela jatorri komun batetik. Eta horrekin batera sortu ziren baita ere mitoak. Erabili izan da idea hori bera, baita ere babesteko, adibidez, emakumeak bigarrengo mailako izakiak direla, edo arrazen aspiratzea ere. Bai, hori evoluzioaren ideiak
horretarako ere erabili dira. Eta gaur egun oraindik badaude mito batzuk bizirik, eta hoxe, igual gaur astintzia edo komeni zaigu. Oso ondo, baina esan duguna, gizakiaren historia horretan, bestak beste mugarri den liburuetako bat zalantza barik, espezien jatorri hori. Eta, ideia batzuk, dan hori hau kultura generala dalako aztenien, indartsuena zein da, moldatzen dakiena, onelako esaldiak esaten genituenien, eta batez be, gizakia tximinotik dator. Hori da, gaina karikaturatan eta erabiltzen zuten ideia, ez? Batez ere Charles Darwinen beraren kontra egiteko. Ondorioztatu zuten edo gelditu zen esaldi bezala, hori, gu tximinotatik gatozela, eta ez da hori. Ez gertatzen da, familia berekoak garela, primatea garela bai tximinoak eta baita gu ere, eta bagenuen, guain dela 6 eta 8 milioi urte inguru, arbaso komun bat, eta hoietatik gatoz, bai tximinoak eta haiekin adarkatuta dauden beste primate batzuk, lemurrak adibidez, eta adar horietako batean eta aldi berean gaude gu ere. Gure adarrian daude gurekin batea simio handiak, gorilak eta orangutanak, eta horiek gertuago daude, eta esan bezala, baduela 6-8 milioi urte, danok arbaso berbera gero. Orduan ez da gu tximinotatik gatozela, baizik eta tximinoak, eta gu arbaso berberetik gatozela. Gero horrekin lotuta, gu garela evoluzionatuenak, ondoen jakin dugunak egokitzen mundu honetara, eta beraz evoluzioaren erpinean gaudela. Baina hori gainera irudikatzen da askotan zuhaitz bat bezala, ez? Adarrak esan ditugu eta adar horiek batzuk albuan gelditzen dira, eta goi-goi-goikora doan hori, horren tontorrean gu gaude. Bueno, ez da horrela. Sasi bat da, eta sasi horretan katiatuta gaude gu ere. Orduan, urte askotako lana izan da, zientzialari askok egin dute, saiatu dira, katebeki galdua topatzen. Tximinoak eta gure artean, lerro bat balego bezala eta lerro horretan falta dena. Eta hori ideia hori, beste mito bada, okerra da, eta hori ere atera zuten hemendik, baina hemen inun ez du hori jartzen. Kontua da hori, kero esan deuna ez, baina herrira iristen dira ideia hauek, eta, horrela ulertzen dira, eta, guri tokatzen zaigu esatia hori, ez dela horrela. Barkatuko dira zuen neureztulekaz, baina katebegi galduaren mitoa, iruditzen zait, barruraino sartuta daukaguna be, bai? Pentsa, kromañonarena, espezie bat hau, desagertzen die urrendu dator, eta, klaro, hemen milaka urte dauz danak nasian be, bai? Hori da, baina oso berria da ikustea adibidez neandertalak ez direla gure aurrekariak baizik eta beste gizaki batzuk litekena dela baita espezie berekoak izatean, naiz eta diferentzia handia genituen, bai anatomikoki eta baita portaera aldetik ere, baina ez gaude hain urruti, eta orain badakigu eta frogatuta dago, milaka urtetan, leku bereetan, eta baita leku desberdinetan noski, baina bat egin genuela eta aldi berean bizitu ginela eta hibridatu ere egin ginela. Hori frogatu da ez duela inbeste. Eta orduan horrek erakusten du benetan zezaia den, behin errotuta daukagunen ideia hori ez, gure antropozentrismo honetatik, erroraino sartuta daukagula, zenbat kostatzen dan begiak irikitzia, pentsa orduan zezaia izango zen, Charles Darwinen garaian, onartzea, landare baten, arrain baten, hegazti horren eta txakurraren arbasoak eta gureak berberak direla. Eta antropozentrismo horretatik, guretzat zaila da, esan duguna, eta badakigu, evoluzio bat egon dela, lurrean espezien hartzin eta bar, dinot, kreazionismoko ideia ez daukagulako buruan, pentsa gizarte horrentzat zer izango zen ideia hau, guretzat agatxa, Ana, ez pentsatzie gizakia dela, evoluzio horretan gorengo dauen espezie sublimea, onenak garala. Hori da. Baina hori da no pentsatzen du? Bai, eta gaina horrek daukaberekin ulertzea evoluzioa dela zerbait finalista, helburu bat daukana, eta ez du helbururik. Mutazioak zoriz gertatzen dira, eta
abantaia bat emate bali madizute momentu horretan, balitekeena da, abantaia hori esker, ondorengo gehiago izatea, eta beraz, aldaera hori, mutazio hori, abantaia eman dizun hori edatzea, edo ez. Istripu bat gertatu daiteke, asteroide bat erori daiteke dinosauroak desagerrarazi zituena bezalakoa, edo gaixotasun bat desagerraraziko ditula guztiak, edo utziko ditula guzti zahulduta eta ezingo dietenak aurre egin inguruan dituen beste espezie batzuk lehiatzen dutenak baliabide eta leku berberagatik. Une oro mugitzen dabilen evoluzio hori esaten zabiltzena, eta gertatzen denari, erantzun emoteko erabat dalako bai, gertatzen den guztiari, gizakia baino evoluzionatuago edo bea den adibiderik badako zu niretzat? Dudari gabe beti esaten da ez, usoak bezalakin nahiko nuke egan eta arraiak bezin ondo igeri. Hori ez daukagu guendik gaitasun hori, ez da? Oso erresa da hori irudikatzea, bai. Neikoa deu pixka-pixkatola, ez? Gure tontor horretatik jeistia eta behiratzia maila berian jarrita ikusteko, noski gaudela ondo egokituta, hori ukaezina da, baina ez besteak baino gehiago, eta ez besteak baino evoluzionatu danok ari gara. Aurreko aldian espazioan on ginen, bizok, Ana, eta esaten genuen, azkanien ikerketa hauek eta teleskopioiek eta bar, izaki bizidunen bat badau lekuetan, uren baten, atmosferaren baten, klaro, oso gauza txiki buruz ari gara, eta lurrien be hori gertatu zalako, oso gauza txiki batetik gertatu dana. Hori da, eta hori, gira, goendekan ezakite oso ondo, lehenengo zelula hori gaitasuna zeukana ugaltzeko eta beste organismo batzuk zorrarazteko nola izan zen, eta adimen artifizialeko programak erabilita, justu ari dira, guain arteko simulazioak eta ikerketak ere noski eman dituzten maitzak, baina adimen artifiziala erabilita, hoi guztiak egiten dira abiadura askoz azkarragoan eta prueba askoz gehiago jakiteko edo galdera horri erantzuteko. Zein izan zen lehenengo biziduna eta nola sortu zen. Esaten dutenien, evoluzioaren teoria bat dala, ez da bola frogarik unena guztiena, probak badauz, klaro. Bai, hori da. Eta hori gertatzen da, leheno esan deunan bezala ez, gizaki jatxi minoti dator. Badauzkagu esapide batzuk erabiltzen dituguna, eta bai, hori teoria bada. Eta teoria bat horretan esan nahi deu, frogatu gabe da hola, eta ez dela zerbait sendoa eta oinarri finkoak dituna. Eta teoria bat da azkenian azalpen multzo bat, baieztatzen dutenak gertaera batzuk, adibidez, gravitatearen teoria. Horrek bere baitan hartzen ditu esperimentu pila bat, evidentzia pila bat, eta ematen digu aukera aurreikuspenak egiteko eta frogatzeko hori bete egiten dela. Berdina gertatzen da evoluzioaren teoriarekin. Esplikatzen ditu eta bere baitan hartzen ditu hipotesi pila bat, adibidez hori egokitzeko ahalmena izatearena edo mutazioek daukaten garrantzia, hori guztia zientifikoki frogatuta dago eta teoria hau osatzen dute, eta teoria honek egiten ditu aurreikuspenak eta horiek ikusten ditugu horrela gertatzen direla. Hori da teoria bat. Eta orduan evoluzioa teoria bada. Horrek esan nahi du ez duela frogarik inondik inora. Hor daude fosilak, ez? Zerbait baita ere izan zala lehenengo paleontologoentzako nola esplikatu Jaungoikoak sortu zituen espezie horiek nabarmena zela, desberdina zirela eta dagoeneko ez zeudela adibidez dinosauroenak, hain gauza harrigarriak hain handiak, hori nola esplikatu? Ze gertatu zen? Jaungoikoak akats bat egin zuen? Fosilak harriak, Asier Hilariorekin geologiaren astapenei buruz hitz egiten egon ginelako, zientzia eta noiz sortzen dan, eta esaten zuen berak. Klaro, harri zar bat hartu, eta dinozu. Honek Bibliaren kontakizuna goitik bera purtzen duelako. Klaro, hau harriz hemen badau, ez dakiz zenbat urtetatik. Eta Bibliak esaten du, 4.000 urterekin sortu zirela, orduan 4.000 urte, eta jakin da, arroka horrek dazkalaskoz gehiago, nola liteke, ez da? Orduan bai, eta hori gertatu zitzaion teoria honi iritsi zenean Euskal Herrira. Eta oso polita da nola kontatzen duen Kepa Altonagak, nik berari esker jakin du, baina berez hitza dago Plazido Muxikaren 1965 zean, hiztegian. Da gaztelania euskara, hiztegi bat, ez da? Eta sarrera da darwinismo,
eta erantzuna euskeraz, horren ordaina, da darbinkeria. Eta horre jadana esateu. Ez esaten darbinismoa, esateu darbinkeria. Eta ekarai hartako Euskal Herriari Kepaltonagak Lotilandia deitzen dio. Lotan zegoelako herrialde hori, erabat, ingurunetikan eta isolatuta, eta gainera ezi bezala jartzen zuen euskera eta legezarra, ez? Eta horiek ziren oinarrizko printzipioak, eta horrek egiten zuen ezilana, eta etzitzaien utzi behar, kanpoko ideia zikin hoiei honea etortzea, erlijioak bermatzen zuen, zeintzu ziren irakurri behar ziren liburuak, noski, erlijio liburuak zirenela guztiak. Eta orduan asko kostatu zitzaion Darwinen ideiei zabaltzia eta onarpena jasotzia. Eta egia da, apaizek baldin maziran ere zaintzen zutenak, legezar hori, apaizen artean ere bazirela batzuk, bazeudenak, ikusten zutenak, evoluzioaren teoriak fundamentua zeukala eta zentzua zeukala. Eta hoien artean, Armand David dago, eta Kepaltonagak berak Armand Davidi buruzko liburu oso bat dauka, kontatzen Armand Davide Txinan egin zituen esplorazioak, eta horiek nola bat datozen evoluzioaren teoriaren. Bueno, bestak beste, zuen aldizkarian irakurtzeko aukera, eta esan didazu, arrainen moduen igeri egitea, gustatuko litzai gukela, eta egan egitea bebaitxorien moduen. Eta sugandilen moduen? Sugandilen moduen, ies egiteko aukera izan. Sugandilen moduen, ies egiteko aukera, eta batez be, sugandilena danok egin dugu hori. Momenturen baten, oso txartu egin da. Oso gaizki hori ez egin mesedez. Baina, bada mekanismo bat, aspalditik ezaguna, zuk esan bezala danok esperimentatu deu horrekin, baina etzekiten oso ondo, ikuspegi fizikotik, nola egiten zuen, hausteko behartzen tokitik, gero hortik aurrera berriro birsortzeko, ez da? Eta orain egin dute azterketa hori, Science aldizkaria da, zientzia aldizkari ezagunenetako, eta mundan azteko portada izan zen, azala eman zioten ikerketa honi, eta azkenean ikusi dute egitura fisikoa zearena, izatxarena, da entxufe bat bezala zuluan sartzen denean, horrelako piezaz osatuta dago, eta hori da, entxufia aterako balu bezala, horrelaxe deitzen diote, plug, eta unplug, ez da, hoixe egiten dut, orduan, nahikoa du klik bat, askatzeko, eta ja, ies egiteko. Eta hori da ikusi duten, orduan nola daukan egitura... Entxufi moduen, eskien moduen. Bai. Eskiatzean zauzenien, erortzen mazauz, karo klik da kendu alzuz, klaro. Hola, xebitu, aia ikusten nolakoa dan egitura hori, daukala bukaeran borobiltxo batzuk zabalagoak, ez da, horrekin gelditzen da katiatuta, eta behar dunean, hortik banantzen du izatxa, eta lortzen du ies egita, eta hortik birsortzen dare bai. Hor dauzkan zelulak badaukatelako gaitasun hori. Eta gaitasun hori asko ari dira ikertzen baitare, medikuntzan birsortzeko organoak eta, horko zelulak, nola funtzionatzen duten eta jakinda, hortikan ateratzen dituzte ondorioak aplikatzeko medikuntzan. Orduan, sugandiak interesgarria dira alderdi askotatik. Gogoeta txiki bat amaitzeko, eskatu nahi dizut, inauteri giroan gauz, eta deseskalatzea hasi da COVID-ari dagokionez, eta pandemiari buruz hitz egiten egon gara orain ematen du. Ja, ahaztu dugula guztia, kontuan izateko moduko, gogoeta batekin amaitu nahiko zenuke? Ukaezina da fase aldaketa datorrela, hori batez ere garbi ikusi da Omikronekin, ez? Orain arteko protokoloak eta guztiz gainditu ditu eta lehertu ditu, papai jarraipena egiteko kontaktu zuzenei, baita isolatzeko denborare laburtu egin barri izan da, ez dute jakin zer egin gurasoek aurrak eta etxean eduki behar zituzten, sistema ez dagoelako prestatuta zaintza hori izan dadin onartua, bajak tramitatzeko, lertu eginda eta kaos puntu hori ukaezina da izan dela, alegia sistema etzen horretarako prestatuta, orduan nahi eta nahi ez, hau aldatzera doa eta bestera batera funtzionatuko. Komeni da, estrategia horiek alik eta ondoen diseinatzea ez dugu jakingo. Ze aldaera etorriko den eta ze ezaugarri eukiko ditun, baina behintzat bai eukiko dugu aukera ikusteko orain arte
zer egin den, zer funtzionatzen duen, eta zer ez, mesedez, maskarak kalian ez ditugu nahi, ez direlako ezertarako, ez dutelako ezertarako balio. Pasaportiak ikusi du, ez zeula ezertarako balio ez, ikasi dezagun. Eta ahalik eta murrizketa gutxienekin, hobekuntzak egiteko garaia da, esaten duguna. Barrualdeetako kalitatea, airearen kalitatea bermatzeko eta neurtzeko moduak eta hori dena. Eta horrekin batea, nik uste dut ezinbestekoa dela oso presente izatea, pandemia hitza ez badugu erabili nahi ere, bai behar dugu helduleku bat edo marko bat laguntza behar dutenak eta kalteak izan dituztenak, izateko zeri heldu eta zein eskatu, adibidez. Pandemiarik ez badago, guk ja ez daukagu inolako arrazoi etiko ez moralik, txertoen banaketa bidezkoago bat izateko munduan. Hemen bertan, pandemiarik ez badago eta COVID iraunkorrak garatze balimadezu edo gerora konturatze balimazea, noa jo berdezu esanaz neria COVID-arena da. Ez badago inun erregistratuta, ez infektatuta egon nintzenik, ez ezer, gripe bat baldin bada, gero horren albo ondorioak ez nori eskatuko dizkiot. Nere lan egoera, era bat aldatu baldin bazan, lanik gabe gelditu baldin banaiz, edo baztertuta gelditu baldin banaiz. Ondoren kalteak esan dituztenak, edo guantxe bertan, zaharretxeetan edo adineko zentruetan, ja bukatu baldin bada dena, nola daukagu eskatzia, ikusi deuze arazo izan ditugun, guazen bestera batera kudeatzea gure zahartzarua. Hori guztia, ja ite baldin badeu pantaila pasatu eta ezer gertatu ez balitz bezala, airian gelditzen da. Eta iruditzen zait oso arduragabea eta erabat, ez da etikoan ere ustez. Oso gogo eta interesgarria da. Danok nahi dugulako ikusten ari garan irudiak pandemia aurreko bizimodua berreskuratu. Batzuk, baina lehenokora bueltatziak ekarriko digu geunden lekuan egotea. Eta pandemia bat pasatu dela. Bai. Bitartean esan dugu, eta zema jende kaltetu dan, danok kaltetu gara, eta danok sufritu dugu orduen ikas dezagun, esaten gabiltzen. Oso gogo eta interesgarria da. Batez ere, ez dalako pandemia bat gainera, sindemia da. Eta orduan gelditzen zaizkigu guaindik ez diogu erreparatu ere egin, ingurumen aldetik zerk ekarri gaitu nonea, eta ez hor konponbidei jarri, eta berdin, arrakala soziala gero handiagoa dela, eta horri ere aurre egin barko diogu. Jarraituko dugu, Ana Galarraga, eskerrik asko, placer bat, Ana zugaz egotie. Eskerrik asko zuei, urren arte. Otsailaren 25 martxoaren 27 bitartean. Aurtengo labur bira badator, eta xetasun guztiak, Mikel Lamorenak. Arratsaldeon, Gernikarator gara labur bira ezagutzeko, zinemagintza gustoko baduzu, eta Siberria bazara adi zehau zuretzako da. Topagunea, labur metraien zirkuito bat antolatzen ari da, eta Joana Olabarriak xehetasun guztiak ekarriko dizkigu. Arratsaldeon, Joana. Haupa, arratsaldeon. Zertan datza labur bira? Labur biraren helburua da euskarazko zinemagintza, Euskal Herriko areto ezberdinetara eramatea. Eta gure kasuan gainera nolabait labur metraiak. Azken urteetan eta igual film luzeak eta zinema aretoetan eta ikusteko aukera badauz, baina labur metraiek zailtasun gehiago izaten dituzte Euskaldunon pantailetara iristeko. Eta zer egin behar da parte hartzeko? Sortzailea baldin bazara, urtearen hasieran egiten dugu deialdi bat, zuen lanak aurkeztu ahal izateko labur birara. Baldintza batzu bai bete behar dira. Euskarazko ikusentzunezkoa izatearena, denbora mugatu bat, 20 minutu baino gutxiago, eta izan behar da azken urtean sortutako ikusentzunezko bat. Baldintza horiek bete ezkero, aurkezten zara, eta gero egia dana da, irizpide batzunaren arabera, aukeraketa bat egiten dela, zirkuitoan ze film eskainiko dian. 19. edizioa daukazue aurtengoa. Bai. Denbora luze. Zer moduz joan dira aurrekoa? Ze esperientza daukazue, zer ikasteko aurtengorako? 19 urtetan aldaketa handia egon da. Ze alde batetik euskarazko ikusentzunezkoen munduan eta egia dana da urte askotan eta nolabait igual produktora konkretu batzun eskutan egon dela ikusentzunezkoak sortzeko aukera. Eta azken hamarkada honetan, teknologia berriei esker, eta guk uste dugu Euskal Herrian sortzen dian lehiak eta rally eta guzti hauetan parte hartzen dauen jente amateurrak nolabait animatzen diala beraien lehen ikusentzunezkoak egitera. Orduan azken urte hauetan abaritu duguna da izugarrizko
Euskadiko hazkuntza sormenari dagokionez. Eta gero beste alde batetik ere, euskeraz ikusteko ohitura. Nik uste bere garaian literaturan gertatu zen moduan, ez? Nolabait beti gaztelerazko liburuak irakurtetik euskerazko salto horretan, azkenen urteetan bai nabaritzen da jendeak zinema euskeraz ikusteko nahia edo gogoa dako. Aipatzen zenuen nahi zuzen ere zinema euskaraz ikusteko eta aisialdia euskaraz egiteko grina. Zer helburu eta ze aurreikuspen duzu etorkizunerako? Gu gure helburua jarraitzea da. Uste dugu gainera, hori laburmetraiek beraiek ez dituztela aukera askorik, eta laburbira moduko emanaldiak edo kimuak moduko emanaldiak eta beharrezkoak diala Euskal Herri mailan. Eta programatzaileen aldetik gainera oso harrera ona jasoten ari gara. Eta nabaritzen ari gara azken urteetan adibidez, gaztetxeetan edo gazte mugimendua beraiek ere interes asko ari diala saltzen euskarazko zinemagintzaren inguruan. Orduan, 19 joan dia, eta beste hainbeste egiteko guk ez dago arazori, beharrezkoa baldin bada gainera euskal zinemagintzan. 9 dira laburmetraiak? Hori da. Zeri buruzkoak edo? Danetarik. Aukerak eta egiten dan orduan eta egia esan irizpide ezberdinak hartzen dira kontutan. Hizkuntzarena hori baldintza bada bera, baina gero egia dana laburmetraian lantzen dian gaiak, iraupenak, lurraldetasuna kontutan hartzen da, generoaren ikuspegia bai zuzendaritzan eta bai lantaldeari begira, eta dakogu denetarik, dakogu gizarteko erritmo honek edo sortzen dozkun ansiedade edo danalakoen ingurukoa, dakogu pandemiaren ingurukoak, historikoak, umorea oinarri hartuta bebai. Orduan egia dana da, 9 filmak ikusten dituzu eta etxera joaten zara gai askorekin buruan. Azkenan deneratik eta denontzat, ez? Hori da. Eta nondik ikarroko zarete hauten? Euskal Herritik. Deialdi egiten da, egia esan hori, igual iparraldean eta zailtasun gehiagorekin iristen gara, programatzeko orduan eta igual aretoi begira eta zailtasun gehiago daudelako, baina Euskal Herri guztian ebileko gara, Nafarroa, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, animatzen den guztiari, azken finean guk programatzeko aukera zabaltzen dugu eremu guztietara, eta da, interesadako nori, gerturatzen dana, barrura. Eskerrik asko Joana, eta espero dezagun luzaroan iran dezala ekimen honek. Hori da, nik bai animatzen dut jendeak, azken finean laburbiran ikusten dian filmak aretoetan ikusteko aukera dagoela, baina topaguneko webgunean laburbiran sartu ezkero filmen inguruko informazioa eskuratu aldabe. Eta nahi zirkuitoan ikusteko aukera ez baldin badakoi ere, urte guztia dakoila beraien herrietara edo beraien etxeetara film horiek eramateko. Orduan begiratu ditzaztela euskera zineman zeratako lanak sortzen dian. Euskaltzalen topagunaren eskutik laburbira eta gozatzeko aukera beste urte betez. Iraitzaker, arratsaldeon? Gaixo, arratsaldeon. Zelan zauz? Ondo. Garbineu, arratsaldeon, ez badiko. Iritsi deguna. Bai. Gu bizok alkarri ikusteko. Bidea aztu intzait, hori esango izut, ia jaztu zait. Oso, hau da, evoluzinun teorizen moduen oso lineala dago zu. Bai, baina... Euskal Herrian zeharkatu, autopistatik etortzen zara. Gero antigeno eta jun behar eta hori begize. Ondo, esan egin behar, iraitzen sekreturik ez dugu kontatuko. Berandu zatoz gaur. Berandu nator gaur, horrela kanpantzarren obretan magistu linea zuzenak eta bai, baina Euskal Herrien beti errepideak obretan izaten dira eta kanpantzarren edarra montatuta gaur bai. Kontu interesgarri asko eta, ze albiste gogorra, esango dugu, iraitzen bai gainean jarri nahi duzuna da beste buelta bat emango diegu, baina balakizue bila de pitantxo, arrantza, ontzia, ternuan ondoratuta, 24 arrantzale barruen, 3 pertsona, salbatu dira ondoraketa horretatik, 9 hildako desagertuek uretan jarraitzen dute, oso gogorra hau guztia, eta, Euskaldunok badaukagu ezta, eta herri arrantzalekuek aranok badaukagu, horrelako empatia bat egiten duten lan gogorrarekiko. Bai, eta uste dut horrelako istripua gertatu arte uste daztu egite zaigula, ezta? Eta pixkat aurrekoan mendia zera hitz egite genuen, da itxasoare askotan romantizismotik edo jo dezakegu, baina ari garena da, lan leku izugarri gogorrak direnak, eta edozein momentutan horrelako kontua gertatu daitezkena, ez? Aurrekoan atzo irakurtzen nuen adibidez, 2020an Europan hildirela 550 pertsona. Europar itxas agentziak edo esan da, noski migratzaileak ez dira kontatzen, imaginatzen dut, ze hor ja milak eta zitza egiten egongo ginela iruditzen zaitez, baina
1750 asko iruditzen zait, bere horretan, jende asko delako, eta egia da, horrelako ondamendi bat, pixkat bila de Pitantxona gertatu den hau, onartuko dut aurreko aste artean, zapin egiten ari nintzen, da San Jonseko irudiak ikusi nituen, San Jons da Ternuako hiriburua, eta Europako Iparra Ameriketako porturik zaharrenetako, eta harritu egin nintzen, da segituen pentsatu nuen, zure gainera kostakoa zaretenak imaginatzen dut horrekin ere, segituen empatizatuko duzuela, San Jons titularretan agertzen bada, notizia txarren bada, eta hori zen, ez da, 24 hildako, 24 eta 70 urteko eskifaia, ezaugarriak ere ikusteko gaur egun ez da, itxasuan ari direnak ere, ze profiletakoak diren, eta ez dela berdina, gainera, pixka gaiaz ere, pixka kontrolatzen dudalako, inguruan laguna ditu dalako, askotan ibilia izan naizelako, baina titularretan zen, Ternuako banko handiak, itxas banko handiak, ez? Eta zirudien, baina, karo, Ternuako itxas banko handiak ez dira, zer gauza, ez? Azkenengo hamarkadatan, Europako hainbat herrialdetako itxas flotek, bizira izan dute horrena, baina era berean, 1993tik moratoria badago, bakailu banko oso handiak izan direlako, eta hamarkadatan ezin izan da arrantzatu, ez? Eta orain berriro ari dira, ikusten ari garen, ez? Japon, Errusia, Europako, mengo flotak ere ari dira, eta izugarrizko ondamendia, gainera istripu bat izan dela jakinarazi delako, ez, momentuan antxe gelditu zen. Motorra geratu zen, bateko hoiekin, ez da? Eta ni udan hau egondan Ternuako itxasoan, itxasontzia handi baten, zerikusirik ez horrelako batean, zen olako kruzero txiki bat, Ipar Atlantikoko kruzeroak ez direlako Karibeko berak, baina bukaste bete itxasoa movimentu askorekin pasa genuen. Kainean izeberrak ikusi genituen, baina ari garaia, kainetik irailera bitartean, nahiko klima epela dela, baina bitxetan ari gara, ia dena izoztu egiten dela, izotzak dira, urak ia izoztuta daude, eta batez ere Ternuakoa da aldaketa, klima aldaketa azkarrenak edo izaten dituen munduko lekuetako bat. Eta ia da, nik 1000 bete tardi eman dituen, eta ia da, Euskaldunak temperatura eta klimaz hitz egin zaleak bagara, herrialde hori da, ia denak adituak dira, ez? Ia elkarrizketa guztiak hortik hasten dira, egunaren arabera, urtaro berdinean ere, dena aldatu daitekelako, eta marinelek ere esaten dute, ez? Etengabe, minituro begira egon behar izaten dutela ze eguraldi egiten duen, eta horrelakotan teknologiare oso garatu egon arren, badakigu naturak eta 10 metroko olatuak, eta zertaz hitz egiten ari garen, ez? Oso inguru gogorra, ez? Oso inguru gogorra horregaitxik, segurazki gaina beratxa, ez da? Eskaintzen duen horretaz, baina irudiak oso gogorrak dira, izebergak, hotza, marinel batek esaten zuen, uretara jausten mazanan, 15 minututan, hortxe geratzen zarela, hipotermiak jota eta bar, lana, gogorregia da, gogorregia bihurtu da gaur egun, Ternuara joan barik bebai, gure belaunaldiarentzat, gazti hauentzat, ohiturak dira bebai, lehen, apurtxu bete diru sarrerak handiagoak ziren, bestelako antolaketa bat, baina gaur egun gu itxasotik bizi izan garana, ez da bine horri txosorako, eta ez da harritzekoa, klaro. Ez da harritzekoa, irabaziko duzuna, lurrean irabaziko duzun bera bada, eta azkenen hor dago, kapitalismoak ere horrela funtzionatzen du, ez azkenen jendea pres dago lan egiteko, baldin eta hortik eto bueltarakoan, benetan, merezi izan badu, ez da, baina pizia arriskuan jartzen dugun momentuan, 70 hamarkadan, flota galiziarra eta euskalduna izugarriak izan ziren Ternuan, ez, kailoa, pisbe batera ipatu behar dugu, ez da, Pasaian izan zela, Euskal Herriko industria, kailo industria Europa guztia bideratu zuena, eta Euskal Herrian izugarrizko pisua izan zuen, Pasaiako portura zen da Galiziar etorri ziren, ez da, Pasaia gaur egun ere polita da, ez, zentro Galiziarrera joatea, hor itxasoa bera ere, Kantauriar herriak ere batu ditu, ez da lekutik lekura, ez? Baina adibidez hor badago Rosa Maria Oreian izeneko antropologa, bera jatorri Galiziarreko marinelen alaba, Pasaiarra, eta berak egin zuen Los Hombres de Terranova izeneko liburu bat, eta liburu oso polita ikuspegi etnografikotik egiten duelako, bizka bilakaera hau, ez? Eta orduan justo esate zenuen, 70 hamarkadan, zenbat Galiziar, zenbat Euskaldun joate ziren, hiru joan etorritan behar bada etxe bateko oinarriak, hau gaina gustatu zaiz horrela esaten du, zerten etxe bat,
egin. Esaten du etxe baten oinarria jarri, ez Galizian historikoki egin den bezala, ez da oinarria jartzen da, eta gero, irabaziala, hori handitzen da, ez? Eta adibidez, Rosa Maria Orrianek hori esate zuen, 60-70 hamarkadan, zela inzentibo bat, ez? Zela horrelako arriskuak hartza, azkenean hilabete mordo bateko bidai eta hitz egiten ari gara, baina batez ere, 80 hamarkadan eta moratoriaren ostean, gehi lan baldintzak, bizi baldintzak direlako, horri haitu ala, ez? Nork, ez? Gaur egun ere nazionalitate desberdineko jende asko hilda, ez? Zelako lurraldea da? Iraitz, esaten gaudelako, gogortasun hori, zelako jendea dan bertakue galdetu nahi ez dut iniskotan ternuari buruz hitz egin dugulako, kasualitatea iraitzen ikerketetan eta ikerketa antropologikoetan eta 16. mendean aditu zara eta ikuspegi askotatik eta hitz egin izan dugu, klaro, 16. mendea eta ternua aipatuta, dan hori datorkigulako euskaldunen bidaiak, baleontziak eta bar, zelako jendie da bertakue, zelako paisaia da? Hor dago, euskal bertsolari bertso zahar batek esaten du mortu eta hotza dela, ez? Ternua, egia da, oso lurralde gaur ikusten dugunik, pixkat handia da, horrela ikusita badirudi, ez dakit, lurralde txiki bat behar duela, baina Plasentzia jartzen duen lekutik, Plasentzia, begira, ez? Ez da kasualitatea Plasentzia ditzea, baina Plasentziatik edo San Antonira, hortxe ipar penintxulan dauen punta horretara, lasai askoan 20 ordu daude kotxez, ez? Pixkat irudikatzeko, eta gainera irudikatu behar dugu ere, 60. hamarkadan egin zirela errepideak. Hau jendea, poblazioak joan ziren itxasontziz banaka joaten, ez? Ternua da oso esandakoa, oso klima aldako raundia duena, oso lurralde gogorra, izotza, pounda asko horrelako laku txiki pila bat, umede, bezetasun izugarria, pinu oso txikiez, haize oso fuerteak gaur Letoniara aipatuko du, baina esate zidan, orain dela hilabetetik ari direla, ia 1 kilometro orduko haizeekin, ez? Ordan oso egurats potenteko begiratu zerlako herriak diren, ez? Oso etanak egurrezko etxeak, eta baina egia da, bizitzeko oso leku gogorra dela, eta gero eta iparralderago joan, orduan eta are gehiago, ez da? Eta hor, nahi nolako pixka nolakoa den bertako jendean eri polita iruditzen zaiten, ni harrituta gelditu nintzen gu herri Marinela izaki, besteak beste mendizalea eta beste, baina itsasoa gure parte izan da, ni harrituta gelditzen nintzen, bertan eman ituen 2 hilabete terdi hauetan, badibez, bajurako arrantzarako joera bakarri zeukaten, ez? Alturako arrantza, Rusiarrak, euskaldunak, baina bajurakoa. Eta, karo, kontua da, hemengo populazioa azken 200 urteetan joandakoa dela. Eta asko direla lehenengo iraultza industrial Liverpool, Manchesterreko langileak ara joandakoak, eta orduan ez direla jatorriz herri, gero noski tradizio arrantzala egin dute, baina ez daukate hori, ez adibezenetzak hori oso harrigarria zen. Eta hor, gaina kasualitate bat aipatu nahi duze, Villa de Bitantxo ondoratu da, Ocean Rangerra dela han egon nintzenean, beti aipatzen den ondoratze bat, dela petrolontzi bat ondoratu zen 84 personarekin, justo Villa de Bitantxo ondoratu den egun berdinean, otsailaren 15, 1982an. Eta Elba Spensek, nire hango izebak, gogoran dut, nola horrelako kontu guztiak denak gogoratze zituen, ondoratze guztiak, hauxe hemen nire izeba, ternuarra, eta nire lagun lehengusina ternuarra. Hementsa dago Elba Spens, eta aipatzen dut hau zergatik, pixkate eguraldiarekin edo lotuta, 2 hilabete terdi eman nituenik Elbaren etxean, eta horregatik esaten izuen, ez eguraldiaren presentzia absolutu hori, ez da, egunero, emakume hau 1963tik, ari da egunero badauka bere estazio meteorologikoa bere etxe kanpoan, eta egunero hartzen ditu, hori pluviometroa, temperatura hartzen du, haizeak nolakoak diren, eta CBC-ra bidaltzen du Kanada, imaginatu Kanada nolako herrialdeen planetako astakeri bada seguraldi desberdin egon daiteken. Orduan, jendea, Londres bezala doa, hamarkadatan, informazioa bidaltzen, hori, eta, egia esan, Elbarekin beti zen, berarekin errazatuta nahi genuen, imaginatu, zelako gauza egin. Neure gizona feo baitzen da hori. Zer, hauxe, egunero hartuta. Bai, eta bere estazio bat, gustatzen zaidalako, zenbat adierazten duen, azkanien natura asko maite duen jendea da, askotan eguraldiaren kontuekin eta fijatzen dana. Ze ongi etorri egiten diete bertara doazenei?
Jo, oso herri, bueno, imaginatu, nahiko herri isolatuak dira, pixkat oraino komentatzen genuena, oso herri txikiak, 100 piko pertsonako herriak dira, denak nahiko isolatuak, oinez inorrez dabil, neguan, neguan kriston movimentu ibiltzen da, baina udan ez, oso gauza kuriosoa da, eta neguan adibidez esaten dute, gustatzen zaidela edurtuta egotea, ze horrela, nola da, motorrean joan zaitezke, errepidean joan beharren, edozein lekutatik, ez isla guztia zurea da, eta, dira, herrialde, pobreak izan dira, oso orduan lekutik lekura edo aska aldatzen da, baina oso jendea deitsua, eta batez ere kanpoko jende gehiegi ere ez da joaten bertaraino, bai Irlaren alde batera, St. John's oso momentu enten Magaluf bat bihurtuta dago kanadiarrentzat. St. John's alkohol merkeagoa dago, eta hori dan hori, baina iparralde askoz isolatuagoa da, eta gero eta gorago joan, orduan eta gehiago. Baina jende, euskal topikoak dira, aurreritzea dira, baina euskalduna zakarra direla esaten bada, nik euskaldun bat entzunen esaten, hangoak asko zakarragoa direla, ez? Baina, hoxe, hori, indartsuak eta begurrak, eta, oso eskulangile, herri oso eskulangilea, ez? Eta, ez dakit, nire bez igual Elbaren etxean eta egonda, argindarra 60. hamarkadan iritsi zen, errepideak 60. hamarkadan iritsi ziren. Imaginatu nolako, eta horrelako aipatutako klimatologia bat dagoen leku batean, ez? Besteak beste adibidez, oso sinistunak, Eliza Evangelista dago oso sartuta, ez? Horrelako klimatan eta jendeak heldulekuak behar ditu, eta gure Elba adibidez pentekostala zen, pentekostalek adibidez Biblia literalki sinisten dute, ez? Eta, Oso ondo, Darwini buruz hitz egin dugu nien. Imaginatu nian, oso ondo eramantek egia da. Gero asko emaite dut horregatik aipatu nahi nuen, ospitalean dagoelako, eta ez dagoelako bere honenetan, ez dut utik ulertuko, baina badakit juridek ikusiko dituela, baina asko emaite dudan emakume badaz, esan dudan guztia kontutan hartuta, eta ni pixkat ezagutzen oso, eta justo ez naiz hortik sartzen, 2000 bete terdi eman genituen, eta oso ondo zaindu genuen elkar. Bera idazlea da, liburu eskuzkirribua dauka, eskuzkirribua eman zidan, azkenengo astean irakurtzeko, eta zen Jainkoarekin zeukan maitasun harreman bat, eta izugarria. Baina, beti esango dut, baina hain persona ezberdin batekin, 2000 bete terdi, eta horrela ulertu, eta horrela elkar zeintzeko aukera izatea, nolakoa diren ternuarrak, handik etorri nintzen esaten ez ditzela berriz bitzuliko, ze oso gogorra izan zen esperientzia, oso isolatua, eta baina era berean, gezurra da, zeia bi aldiz gehiago itzuli naiz, eta jende honekin maitasun harreman polipolitia daukate. Izan behar dena, esango nuke, nik neuk gizaki horrela ezagutzen eta interpretatzen dodalako, benetan. Batzutan eskapatu egiten zaigu, alkarren kontrako lizkarroietan eta jarrera batzutan, kontrako egitie, oso ondo eramati eta elkar zaintzie, igual kostatzen dalako, alkarren kontra egotie baino, bituz esasoitan, Testuingurua jarriko dugu, ulertzen ez dugun egoera bat iguruz hitz egingo dugu. Testuingurua jarriko digu, Garbiñek, gero galdera bat planteatuko dugu. Testuingurua honezkero mundu guztiak ezautuko du. Alegia, oain dela 45 egun, Europako batzordea eta Afrikako batzordeak bat egin zuten goi-bilera batean, eta antxe, Ursula von der Leyen, barkatu izena, ez ziren etortzen, batzordeko presidentea Emmanuel Macron eta Europako Kontseiluko presidentea den Charles Michel, hori da, barkau, gaur izenak aztu itez zaizkit. Hiruak batera zeudela, Ugandako kanpo harremanetarako burua etorri zan, elkarra gurtu behar zuten, eta gizonak zer egin zuen. Ikusi dugu jokaldia, bai? Hori da, ikusten egia, ez? Pasatu. Hori da, paso egin, emakumeren aurretik. Eta begibistan danez, emakumea dalako, ez Europako batzordeko buru zelako, eta zen besteak ere alakoxeak ziren, haiei besarkada eta guzti emango ziren, eta emakumeai batez. Horre, erreakzio bat ikusi gendun, Emmanuel Macron, oantxe ikusten egia, areke erreakzionatu intzun, besteak ez bezala, eta zehoz esan ziren. Momentu baten eskuarekin ikusten da, egiten diola, bestie, albuen dela. Hori da, esan egiten dira. Agurra egiteko edo. Itxuskeri hori zer dalata, eta orduan hitz batzuk zuzentzen dizkio, baina eskurik ez dio eman, azkeneako, Ikusten dugu berriz, beste tipoa, Europako Kontseiluko Michel jaunak, ez dula fitxik iten.
Eta ez da lehenbiziko aldia egoera hau gertatzen dana, justu guantxe Erdoganekin batera dago, ez da? Turkiakoekin gertatu zitzaien antzeko gauza bat. Eta protagonistak berberak dira. Michel jauna eta von der Leyen Erdoganekin. Aulkibi prestatuta, berak ez daukan non eseri, Sofagate deitu zitzaien honi, eta, balduen lekuan kokatu behar du, gainera agintea daukan emakume honek. Bueno, beste baino handigua dauka, hori da. Horre protokoloko kontuak eta abarra aipatu zituzten. Nik ez du gehiegi sinisten protokolo kontu bat izan ditekenik, protokolotarako tropa bat izaten dulako talde bakoitzak, jende mordua lanian, eta oso estudiatuak izaten dira egoera horiek. Gertaliteke, bai, Ugandakoak itxura hori dauka, ez da? Ugandako horrek intziola protokoloz kanpo gauza bat. Erdoganekin ez dirudi hori izan danik, baina, protokolo kontuk nik ez du sinisten. Nei erreta ematen dit zer egiten duen jendeak egoera hortan, eszena hortan, ez da? Hemen, adierazi zuen berak, Sofagate hau eta gero, oso mindutat oso bakarrik. Sentitu zela momentuen. Baina ez, egunak pasazitun, hori esan zuneako. Bai, orain, isilik geratu dalako, testuelako adierazpenik egin, orduan gure galderak diez, bat, berarekin dauzen gizonak zei jarrera hartu behar dute, honelako desplantian aurrien. Bi, berak zer egin behar du? Hori da, hain zuzen. Berak aitzaki bezala jarri dute, guain Ukrainan segulakoak eta bost gertatzen nahi dela, eta lanpetuta dagoela. Nik sentitzen du, nik uste dut, nei horrek ez di balio. Uste dut horri erantzuna eman bertzaiola, eta zentzu askotan gainera, batetik, eta importantena, hori ez daulako hola usteik. Eta bigarrena, Europako baloreak ezaldia ba, erakutsi behar, Europako baloreetan ezaldago ba, genero berdintasuna, eta bar, bazterkeriarik ez, eta bar, ez? Orduan, nik uste dut, gauzak ezin dela utzi, ez da Ukrainian gerra pizten nahi bada ere, esan egin behar diela. Bertan geratzen bazara? Ez talakun ezer gertatu? Claro, eta tentel sentsazio bat? Izugarria. Ondan hori gertatu zaigulako, Izugarri. Taberna baten pasatzen zain, da bat ematek, plastadi emon, perdizen zeitzezu, buelti emon da plastadat emon, ez talakun pasatu, bizitzan dugulako hori, orduan, ze pasaten da. Eskandaloa montatzen mazun, edo alde egiten mazun, azkanien zoru ez eusarelako, edo horrelako, eskandaloak montatzen dituen azarelako. Nik uste hor kalkulu politikoa mundu guztiak egiten ditula, ez da, eta von der Leyenek ere ingozun bere kalkuloa, eta izango da bere izakera ere, ez, momentuan ez dula bere aiurri hori, edo bere grina txarratera nahi izaten. Izan liteke. Nik uste beste gainerakoen kasutan badaola kalkulo politiko bat, ulertzen ez dutena, noski. Ugandako horrek zeira bazten du hori eginda, ez dakit. Erdoganek zeira bazten du, uste oso begi biztakoa dela, bera, olakoa dela, eta sekulako kritikak eginda ere, bera indartuta ateratzen dela olako egoeretatik. Ugandako horrena nik ez diot usainike harrapatzen. Eta Michelena are gutxigo. Nik uste dut hor, hor kasu politak ere badia, uste dut Trump izan dugu hortan maizu, ez da? Bere mazterekin hasita, Hori da, bitu hor Pelosi, bitu hori, keinu importante irutze zait hori, ez da? Azkenian, uste dut? Nancy Pelosi, hor dau, kongresua da, senatua da, burue, eta orduen Trumpek itzaldi egin, ez dio kasurik egiten, emakume dalako, klaro. Noski. Eta beste, amaituta gero, itzaldia apurtzen dau. Bai. Zeo zer, ez da? Nik uste guztiz egin beharrekoa irutze zait. Hor, erakusten nahi da, nik uste genio bizia, edo aserrea. Nik uste von der Leyenek hori behar dula, pixka bat genio pixka atera emakumea, neska. Eta bestek ere, bai, ezin dalako eskatu emakumeai bakarri behai gertatu zaiona eta beak salatu beharra, ez da? Naiz eta batzuk horrekin karrera egiten duten, edo karrera, edo, ez dakit, beste probetxu bat ateratzen diote, salatzekoa dalako hain justu, ez? Eta salatzeko hainbeste kasu egunda, horiek atera behar direlako. Baina emakume honena nik benetan ez dut ulertzen. Uste dute atera beharko litzakela. Ocasio Cortezen kasua be, bai. Hori da. Hori da, hain zuzen horta zainitzen, ez da? Batzuk aprobetxatzen dutela gertatu zaien itxuskeria, hortik lerro bat markatzeko eta indarrak batzeko, ez da? Ez pitxau viral egin zen,
bueno, azkenien bai. edo zer deitzen diolako, eta, bueno, ez diolako kasurik egiten. Estilo amerikanoa eta pixkatori, ez Trumpeke bai, ze show businessera eraman duen, eta ia eskertzen dela, ni simbolikoki adibidez, Pelusiron hau super garrantzitsua iruditzen zait. Berdina iruditzen zait, Europaren balioetan nola badagoen dena berdina, kontua da, sinistu egiten dugula eta gorpuztu egin nahi dugula, jakinen ez dela, horra dizuztet, gokerrezpan nago, von der Leyenek esaten zuen bere privilegio handi badela, kontu hauek grabatuta egotea, simbolikoki protokoloa bera grabatuta gelditzea, ze ipurde ikutzen diguten ez da grabatuta gelditzen eta oso zaila da, baina horren aurrean hain nabarmen gelditzen da, berari eren ez da bakarra da eta isolamendua izan, hain nabarmen gelditzen da kontua da, simbolikoki kontrasimboloak ere sortu behar direla, nik uste Pelusirena dela kontrasimbolo bat, ez horrelako gauza baten aurrean, eta daukanak, boterea daukanak, zer relatiboa da, betzen emakumeak ere, karo, ez, emakumeak, baina hauek boteretsua dira, baina bezalako desplantea denez, iztugarria da, ez. Eta ia gauzak aldatzen hasi beharko dala. Hori da. Betiko gure jarrera dalako, bale, aguantatu holan izan dalako. Kasurik egiten ez digutenien zer ingu? Hemetik aurrera, ia planteatzen hasi beharko garalako. Edo aldegi, edo puntu jarri, edo gauzak aldatu beharko direlako momentu baten. Dabitu guk ahotsa daukagula eta hemen agertzen garala, eta, bueno, privilegio asko ditugun emakumea garala, baina ahotsi pezpadakozun? Nik uste dut, abotxik ematen ez badizue, junin berdezula. Nik uste dut, von der Leyenek, ni banitz, behar bada beak ez du zeikusik nire genio txarrarekin, baina uste dut, ospain bertzula. Berak baldin badu boterea, eta berak baldin badu zartaia helduta, beak aldin bertzula. Eta besteak etorri bertzutela bere atzetik azkenean, ez? Baina... Eta gero fortea da, bigarren aldiz pasatzea, esan nahi dute. Hori da. Bere izenean bai, baina bere taldearen izenean, edo antolatzen ari denak behin pasa denean, neurririk ezartea berriz gertatzeko, eta berriro bere gain jaustea ardura, edo egin edo ez egiteko, edo ze gutxi inporta zaien, ez da? Ze gutxi inporta zaien, zerrendatatik aparte, emakumeak zerrendan egotez aparte, edo orpeia ematez aparte, benetan kuantitatibo, kualitatibo hori, ez da. Iraitz Agirre, eskerrik asko, Garbine hau eta eskerrik asko. Guk, sekretu bat kontatuko dizuet, kafe gelan jarraituko dugu eztabaidarekin, zuek etxien jarraitu eztabaidarekin beba, bihar arte, agur.